Goizeko 11:10 gutxi dira, oso gutxi pilotan 3 txapelen jabe egin direnak, eta horietako bat Mikel Urrutikoetxea da. Atzo jokatu zuen azken partida Bilboko Bizkaia pilotalekuan, Zaratamoko aurrelariak, eta benetan Bizkaiko historian ez ezik, pilotaren historian ere, jada garai batetik aurrerako Aimar eta Irujoren garai horietako azken pilotariari esan zion agur atzo pilotak. Egia esan agur bikaina jarri zioten, Altuna eta Albizuk jokatu zuten batetik eta Urrutikoetxeak berak eta Jose Javier Zabaletak bestetik, eta, partida 22:17 amaitu zen, emaitza askotan gutxienekoa izaten da, halako partidetan omenaldia eta askoz ere politagoa eta hunkigarriagoa izan ohi da, baina benetan partida oso duina jokatu zuten lau pilotariek, eta naiz eta galdu esango nuke burua goian duela esan ziola agur pilota profesionalari Mikel Urrutikoetxeak. Partida hasieran eurak hasi ziren aurretik, egia esan ikusi zen, lehendabiziko momentutik nola Urrutikoetxea jokatzera, joana zen Bizkaia pilotalekura, gozatzera, arriskatzera, gauza politak egitera, ikuskizuna ematera, eta halaxe egin zuen lehenengo tantoetan, inspirazio handiarekin ikusi genuen, etorri hala bukatzen, eta 3 eta huts aurreratu ziren, baina Jokin Altuna maisu handia da, Mikel maisu handia izan da, baina Jokin Altuna ere maisu ikeragarria da, eta gaur egun dagoen maisurik handiena, inolako zalantzari gabe, eta hor denetarik egiten hasi zen amezketarra, bai aurrean txokoan utziz, zabalean, pilota ongi luzatzen, Mikel defentsan asko behartzen, eta ondorioz berehala hartu zuten aurre, eta lehen zatia oso parekatua joan zen, atzelariak biak alabiak gerora asentatu ziren partidan, baina hasieran kostazitzaien sartzea, biak alabiak denboraldiaren edo udaren amaiera honetan, fase honetan ez dabiltza konfiantza gehiegirekin, ez Albizu eta ez Zabaleta, eta pentsa ze bi atzelariren inguruan hitz egiten ari garen, baina konfiantzak ez duenean laguntzen, pilota galtzen dira, kolpea ez diozu segurtasun berdinarekin tiratzen, eta hasiera horretan behintzat ikeragarri kostaz ditzaien asentatzea biei ala biei. Horregatik, 12:08 iritsi ziren lehen etenaldira, Altuna eta Albizu aurretik, Jokinek erakustaldia ematen jarraitu zuen bigarren zati horretan, 18:14 aurreratu ziren arte. Hor, Jokinek aparteko tantoak egin zituen. Lehen zatian onak egin bazituen, bigarren zatian halako berdinak edo hobeak ere egin zituen. Esate baterako izan zen laugarren kuadrotik egindako ezker zehar bat, benetan ikusgarria, zailtasun gorenekoa, batez ere pilotan nola zetorren ikusita, baina artistek batzutan gauzak erraz egiten dituzte, eta atzo Jokin Altunaren kasuan horixe gertatu zen. Eta gerora, Mikel berriz ere hasi zen, tanto sorta polita egiten, 17 eta 19 hurbiltzeraino, hor ezker gantxoaren bitartez batez ere min handia egin zuen, gero pare bat dejada ere, behintzat, esan dugun bezala burua goian zuela utzi zuen atzo pilota profesionala Urrutikoetxeak, eta nik uste pilotariak askotan eta pilotariaren inguruak askotan horixe eskertzen duela, ez duintasunez, azken partida ona jokatuta, eta orain bizitzako beste fase bati ekin beharko dio Urrutikoetxeak, 22 eta 17 galdu zuten esan bezala, baina gerora egindako omenaldia ere hunkigarria izan zen benetan, eta orain partidaren analisi egingo dugu, baina hurrengo bideo bat ere egingo dugu noski, Mikel Urrutikoetxearen figura, eta batez ere Mikel Urrutikoetxearen profesionaletako ibilbidea aztertzen 2009-tik 2025 arte, bai baita materiala Mikel Urrutikoetxearen
inguruan hitz egiteko. Beraz, gogoratu, Altunak eta Albisuko 22 Urrutiko Etxeak eta Zabaletak 17 Urrutiko Etxearen agurreko norgehiagokan.